Kaixo, bagoaz hirugarren esperientzia ikustera, bale? Kasu honetan, zentro logistiko biltegi batean gaude, bale? Eta automatikoki funtzionatzen duen biltegi batean egongo gara, bale? Gure rola izango da oso pasiboa, bai? Hemen ez dugu interaktibitate handirik izango, baina aukerak izango ditugu ezagutzeko biltegi batean dauzen hainbat elementu ezagutzeko, bai? Klasean logistika lantzen duen ikastetxe batek, irakasleak badauka aukera bere ikasleei erakusteko nola dabilen edo zeintzuk tresna, edo zeintzuk herramienta, edo zeintzuk makina, edo zeintzuk arrisku dauden logistika zentru automatikoki dabilen logistika zentru batean barnean, bai? Sin más, beti bezala, bideo badaukagu, hemen erakusten digu, zeintzuk diren hau da, guk jolasten dugunaren bertsio bat, bai? Azkenean da jolastea bagoaz gero gidara, bale? Hemen gida daukagu, hemen gida azkenean bada, bale? Bada, aplikazio honen helburua biltegi automatizatu baten ingurunea erakustea da. Ikasleak lehen mailatik bertatik berarekin ohitu ahal izan daitezen. Horretarako honako eremu hauek izango dira: harrera eta kokapena, biltegiratzea, estokaren kontrola, ontzi eta bilgarrien gunea, espedizioa eta garraioa, bale? Biltegi automatizatu duen zentro logistiko batean gaude. Bale, tamen erakusten dugu generikoki, komentatzen duguna, ez? Grab, click, para sacar contexto, eta biro menu ateratzeko, bale? Sin más, azkenean, hau da erakusten dena, bai? Harrera eta kokapena, zentrura kamioiak ekartzen dituenean paketeak edo kutsak edo elementuak, hemen uzten ditu, gero hiek biltegi automatizatura igotzen dira, bai? Badago ere automatizatuako biltegi bat, estokaren kontrola nola burutzen den akusten da animazioen bitartez, eta azkenik gero estokaren kontrola bulegoa ikusten da, nola Excelean goten da estoka gora bera eta zeintzuk postu dauden hor, imaginatzen dut logistikako ikaslek ere basagutuko dutela ni baino beto, eta azkenean ez, ontziak eta bilgarriak nola tratatzen diren, bale? Enbases y embalajes, eta orain bai azkenik espedizioa eta garraioa, bai? Dana prest dagoenean, nola pale gainean jartzen diren kamioietan bidaltzeko, bale? Ikusiko dugu single playerren bitartez, bagoaz gure single player horretara, bai? Eta sesio berria sortuko dugu, bale? Es centro logístico con almacén automatizado, centro logístico con almacén automatizado, V3 erabiltzen ari garenez, V3 bertsioa aukeratzen dugu, sortzen dugu, beti bezala, badaukat aukera partekatzeko beste norbaitekin eta bizita biok batera egiteko, horretarako kopiatuko nuke hau, edo bidaliko nioke linka email bitartez, eta berak egin beharko lukeen gauza bakarra da link horretara klikatu, edo hemen bastadioan paseitz hori sartu, bai? Sartuko naiz, playing dot, bai, hemen, nik beti gomendatzen dut, niri gehiago gustatzen zaidalako, eta arazo gitziago ematen dituelako, beta horrekoak ordenagailuera kable bitartez konektatzea, bai? Badago aukera ere, kableak entzeko, eta ordenagailua wifi batean dago, beta horrekoak wifi berean konektatuta daude, eta erlinka egitea, bai? Linkatzea beta horrekoak gure ordenagailuan dago meta aplikazioarekin linkatzeako, bale? Berdin funtzionatuko litzateke, baina hor arazo gehiago egon daitezke, gure routeraren edo gure wifi AParen abiadura, izan daiteke motelagoa, arazoak egon daitezke, neri kable luze bat, tiramillas, bale? 10 eurotako kable bat, eta aurrera. Neri gomendioa, esperientziak emandan didan gomendioa. Vale, vale. Hemen, ezin maz, aplikazio honek ez dauka misterio handirik.
bai. Bale, sesioa asteragoaz, euskera... Bale, esploratu zentro logistiko eren guztiak, hau da, esperientzia honen barruan egin behar duguna. Azkenean da, ezagutzea, bai, nik imaginatzen dut hemen irakaslearen rola garrantzitsua dela, bai? Irakasle batek, hemen, ez dakit zer erakutsiko duen, harrera eta kokapena. Hemen egiten da, harrera eta kokapena. Elementu, bilteginetara datozen katxarroak, katxarroak, elementuen kokapena, bale? Ba, hemen, tipoa badago hor, lista de selección de inventario. Eta hor, pikatzen ditu kodeak, eskuz. Usten deban, imaginatzen dut hemen, pistolita batekin kodigo de barrasa ematen dio, eta hola automatikoki sartzen dela, bai? Hemen azalpena irakasleak eman beharko luke, aditua den irakaslea, bale? Ni ez naz inungo irakaslea aditua logistikan. Baina, automatikoa baldin dela saldun nahi baldin badigute, bueno, imaginatzen dut, kodigo QR de kodigo de barrasak, rol handia izango duela honetan, ez? Bueno, fase guztietatik pasatuko ginateke, bai, hemen kamioia dator. Zer gertatzen da hemen, kontuz, zenguitzarekin, eske nire bizitza akatu dezakete, bai? Imaginatzen dut hemen garrantzitsua dela marra berdetik jutea, bai? Bueno, esan... Bai, biltegi bateko arauak nik ez dakizkit, baina segurtasuna lantzeko oso baliogarria izan daitekeen esperientzia da hau. Kontuz! Ui, bale, zimaz, biltegi ezagutzen, hemen automatikoa dago, automatikoki, sartzen direlako gauzak, baitu hemen dago robota, sartzen ditu hor elementuak, hau bada biltegi ez automatikoa eta gizakia, hemen langilea berak zenguitzarekin batera sartzen ditu gauzak, imaginatu zein arriskutsua den lan hau, ez? Bidoi hori eroten mazaizu buruan, agur. Ez dakit orduan gauza askotan trebatu behar da ikaslea, bai? Honekin, ja baukazu hau, hemen, zentzazio bat nala, arriskuzu izan daiteke, ez badut lan ondo egiten, haizu hori daiteke, eta norbaiten gainean hori daiteke, bai? Holako gauzak. Estokaren kontrola den badu tipo bat, estoka kontrolatzen ari dela karretilla automatiko batekin bitartez, hemen daude, kutsatxoak, ez dakit zer barko duten, bale? Estokaren kontrola, barkatu, ontziak eta bilgarriak. Noa da nahi ikustera ez, hortze dago, sin más. Bai, irakasleak egin beharko luke, hau, bale? Sin más, dena den, nik hemen nire, ez dakit zerraitik, egiten dedan, azkenean, nik endukot hau. Nire ikuspuntua, esperientzia egiteko aukerak, mugimenduaren aukera interesgarria da, ez da zenguitzan dire gana dator, eta ikusi ezaket nola istripu bat egon daitekeen, baina, adibidez, modu askoz merkeago batean egin daiteken aplikazio bat da, hau, bai? Hau, benetako biltegi batera basoaz, 360 kamera batekin, grabatzen duzu benetako bideo batean, 360 bideo batean, eta hori, petaurreko barruan sartuz gero, ikasle daukazu benetako biltegi batean, eta hemen azaltzen dituzun gauzak azaldu ditzazkezu ere, bale? Hori egiteko, prestatu dizuegu bideo aplikazio bat, 360 bideo bat ikusteko, eta irakaslea ikasleekin batera bideo horren barruan sartzeko aukera eman dugu, bai? Hor, esperientzia hau bezala, 360 bideo batekin egin dezakezuen, bai? Beste bideo batean dago hori 360 bideoaren hori, bale? Ikusi, interesgarria izango da eta.